Eta gure gonbidatuari esango diogu sartzeko musika beti egonda presente bere bizitzan eta bidelagun izan ditu eta bidelagun ditu esate baterako Benitu Lertxundi edo Olatzu Gasti, baina azkeneko urteetan bere bakarkako ibilbidea ere aurrera ateratzen ari da eta ederki gainera Aeri bere lehen LPa aurkeztera dator. Biba Intza Unanue. Kaixo. Arratsaldeon. Ondo. Ongi. Kaixo. Kaixo. Eskerrik asko. Tortzera, Intza. Bueno, izen politia ez da, Maialen, zuk esan duzu gustatu zaizula gainera, Aeri. Nondik atera duzu, izena edo nondik dator? Ba, pixkat, nik ikusten nun kantu hauekin eta eman dioten kontzeptualizazioakin, kanta hauek bihurtu jala pixkat nire bizitzako ere zerki bezala. Eta makin da izpakin ebien pixkat komentatzen, hori englobatzezun izen bat edo nola bilatu. Eta ama zizar Euskaltzaindiako iztegila behiratzen, bilatu genuen hitz hau, dala pixkat sinonimoa, musika, melodia, ere zerki, pixkat kontzeptorioanak biltzaituna. Oso ederra, Bai, Aeri. Polita, Aeri. 10 kantuz osaturiko lan kontzeptuala dela irakurri dugu. Hori da. Prentxan, zuk nola deskribatuko zenuke disko hau? Nik uste dela, orain arte bizietena edo ni naizena inguruko hausnarketa bat. Hola, pixkat motxen, esplikatzeko. Hausnarketa kontzeptualak. Hoi da, azkenen, ateren lehenengo epia izan zen kantu bilduma bat, baina hontan ja nahi nion beste lanketa bat eman, da pixkat dana uniberso igualen englobatu, da orduan kontzeptu bat hartu nuen pixkat erdigune bezala eta horren inguru dia kantu guztik. Bakarkako ibilbidea egiten hasi zarenetik hau da zure lanik borobilena esango genuke? Bai, bestia nik uste hartu nula pixkat probako produktu bat bezala, ere bai ikasteko nola zan estudioko lana bakarkaiten unen, nola zan kantuk sortuta gero hori plazaratzia, eta hau ja izan da, hasierako ikasketa hori euketa gero, dana borobilitea junda sortu eten zerbait. Eta pentsamendu sakonak azaleratzen baldin baditu disko honek, zein dira zure pentsamendu sakonak, Intza? Ba, diskontan hitz egitea asko pixkat egua eta intuizioan arteko dikotomia hortaz. Nola eguak askotan eramate egun, ba, sobreviventzi batea eta intuizioa pixkat laguntza egun aurreratzen eta ba, pixkat demonioa eta ingeruan arteko borroka hortan nola bizi gehango pixkat. Eta pentsamendu hori guztiak zen nolako musikarekin apaindu dituzu, Intza? Ba, adibidez, nik uste disko hau bai banatzeala bi kantu motatan, batzuk diala pixkat intimoago, eta horiek igual gehiago lotzeia, ba, intuizioa, benetan gukin nahi deuna, eta guk izan nahi deuna izate eramate egun alde hortaz, eta gero haude beste batzu, ba, pixkat erritmo gehiago sartzeana, diala pixkat lotzagabego bezala, ba, ja, intuizioan alde hori sartzeana. Bueno, bideoklip ederrazkoak eta politxasuak ere egin dituzu, ba, az gaitezen horiek gozatzen, hau da, utzidazu arnasten. Egin berriz ere urrundu da Bapatean mina du ular artean Arnarria biatu da berriz Madan bera erortzea Bai, oso polita, benetan ederra. Intza, gure gidoilariak entzun duenean musika hauxe idatzi du. Dotorea, elegantea, biluzia baina indartsua. Puse polita, no? Bai, ez da? Bai. Zure estiloa topatu duzula esango zenuke? Nik uste, estilua iruditzen zaitala zerbait, etengabe bilatzen jumerdezuna, gustok bezala, izaera bezala pixkanaka evoluzionatzen di joalako, baina behintzat momentu honetan naizenakin, bai ustez, gehiago gertuatu naizela bain gontan nire estilora. Eta zure hitzekin eta musikarekin bizipen pertsonalak kontatzen dituzu, ala fikziotik ere badago?
Kasu honetan, esango nuke danak izan diala bizipen pertsonaletatik sortuta. Bai, eta horrek ez izu erreparorik ematen intza? Egitea esan ez, beti izan naiz oso askia, oso libria, asko itziteuna, asko kontatzeuna. Horren ez da zerbait bildurra emate ditena, eta bai kantu askotan jolaste pixkat metaforakin, hain literale izan gabe. Orduan nahizetan ere bizipenak izan nik uste entzulea uste jotela leku hori, nahi duna imaginatzeko. Gero zure inguruko lagun asko ere ikusi ditugu hor, ezta? Zurekin lanean aritu direnak, aprobetxatu duzu zure azpiegitura, ezta? Bai, iruditzen zait, askotan kanpora tiratze deula gauza honen bila, eta gero gertu dezkaula jendia talentu pila batekin, eta kasu honetan hori joko beste bidantzarik, imuako garazi baita, eta placer daulako jendiakin lanitia, berentan jakin da gaztek diala, nire edade ingurukok, eta geografikoki ere nire ingurukok. Diskoko bigarren kanta bat ere badaukagu, orain gontan dikotomia entzungo dugu. Ni naizena edo izatea nahi dutena beti zen naiz niretara edo izatea nahi dutena beti atzi dut nahi nuena edo entzun nahi zutena. Azte galderak. Azte galderak utzi dituzun airean edo itxasoan, nahi bali moduzu. Baita. Eta zure abestiari tira eginez, nor zarazu, gintza? Zarena, ala bestek nahi dutena? Hau da, galdera baten izukena erantzungo antxesen nahi zen, bizitzako aspektu ezberdinetan askotan indetelako galdera, ez? Hau nire gatik nahi ziten, bestek espero huelako nik horitia, eta musikane baskotan, pasazait kantu bat iten hasi, eta pixkat hor demoni jori sartzea izu, igual funtzionatzeko bestera bat izan berko lukela kantak. Baina hor beti berda pixkat tira, zuk benetan zen nahi dezun aurkitu arte. Eta entzulek zure abestiak entzuten dituztenean, beraiek entzuten dutena entzungo dute, baina zuk zer nahiko zenuke beraiek entzutea? Ni nahiko nuke entzutea, nahizetan ere hausnarketak dian eta musika doni gure pixkat hortikan eraman dituten, gustatzen zait, entzuliak nire kantuka hitzaituren pixkat bere barrenen sartzea eta bere itia historia horrek. Bere era ulertzia, adibidez kanta honetan zen egiten esan, bere bizipenakin lotzia. Orduan izatea pixkat, bidaia bat bezala, kantu intimo horietatik martxoso eta eramateuena, baina betire pixkat behaien barruakin konektatuz. Zuk 2018an ekin zenion bakarkako ibilbideari, ezta? Zerk animatu zintuen paus hori ematera? Justu, inoiz eruen kontatuta, lehengon elkarrezketa dintzen, eta hor kontatu nun, betian ikidatzi izan ditu olerkiak eta hola. Nola inoiz ez duten pixkat hezkuntza akademikoik jaso musikan ingurun, eta instrumentu girenekin, beti pentsatu izan dut, nola ingoet kantuikan. Baina nogen taldiak, lehenengo abeslariak utzin bertzula eta beste baten bila zebiltzan, proba intzien, eta horga ez tekizen izan zan galdetu ziena, baina galdetu ziren da, kantak ital dituzu. Eta hola gatu nintzen, esan nuen ez, ze instrumentuik ez dut jotzen. Zan zian, bueno, baina instrumentuik gabera alde zuen da. Hor, zeakin gatu nintzen pixkat burun, eta uste aste hortan bertan etxea junitzala, eta aurrenengo kanta hor sortu zen, esan nuen, hau neria da, honorreite kopiatu jot, baina kontatu nintzen neria zala, hor ja izan zen pixkat pausu bat, hau nahi detin. Jo, beste polita. Ona. Beste talde batean abestekotan joan zinen, eta azkenean zure abestia sortzen zinen, horri esker. Hoi da. Ze ederra. Bakarkako zure lehen epeak ilundu aurretik izan zen, orain dela pare bat urte edo atera zenuena. Zertan aldatu da ilundu aurretik era aeri, intza? Ilundu aurretik lehen komentatu dizuetan bezala, azkenen zan kantu bilduma bat, pixkat sortzen juntzianak, hola ateran itunak. Eta hori igual jakituria asko gabe, zertzan produkzioa, kantu bat benetan estudion nola itezan. Orduan, oan ja pixkat ikasketa hori hartu etela, detaile gehiuki izan ditut, kantuke bai benetan nahi nuna sortuet. Orduan, horre onda evoluzio bat, bai kantuk sortzeko momentun, bai kantutan ze kontatzeten, danen onda pixkat evoluzioa.
eta zure bakarkako ibilbide hori hasi aurretik, Olatzu Gaztirekin, Benito Lertxundirekin hor, beste ibilbide polit bati ere ekin zenion, oraindik ere hor zabiltza, beraiekin oholtza partekatzen. Nola gogoratzen dituzu hasiera haiek, beraiekin? Oso borroso eskat, izan zen, beraiekin hasi nintzen 2011an, 14 urte bakarrik nitula. Orduan momentu hartan gogoratzen duna zen, gurasokin kotxen sartzen nitzala, kontzertua jun, hasieran 3 bat kanta kantatu, pixkat logure zeon, azkenen 2 orduko kontzertu baten 3 kanta bakarrik, 14 urteko baten zaldu zitesan, eta buelta. Eta hor, batzutan bazuen momentuko esaten nola, laguna kalea eta ni kontzertua, eta hasieran pixkatola rarua zen da, borroso eskat lehenengo urte gutxi horiek. Olatzak edo Benitok aholkurik emango zizuten, zure bakarkako ibilbide honetan aurrera egiteko? Nik uste, aholkua emateagatik ez, baina beti daude elkarrizketak kantuen ingurun, da oraindik nahiz atrebitu Benito ibialtzen kantu berri hauek, baina oraindik ez. Egin du horretik ekok bai bializ izkan, horreman zian feedback, bere erako feedback bat, eta ontan demateiten. Gero kontatuko diguzu, zer esan dizu Benitok. Zuzenekoak, zer, gustatzen zaizkizu, maite dituzu zuzenekoak, aian eman duzu, lehen bizikoa okorrezpalin bagaude, zer moduz? Pixka aldera ezin genuen zuen dikan diskoa, biharrateatzea diskoa, eta diskoa atera aurretik izan zen, baina esperientzi polita izan zen, jendean aurpegitan ikusti hau haindik inoiz entzun ez duen kanta bat interpretatzen egala, eta nahiko berezia izan zen. Hori izan zen pixka punto de partida bat, berroain kontzertu gehiagoteatzean, eta astebururo pixkat bueltaka biltzen. Eta nolako dira egintzaren zuzenekoak? Pixkat danetik dago. Egitea ilundu aurreko epiakin gertatu zitzaiala, kanta guztik nahiko lasaiak ziala. Eta gero kontzertutan faltan botatzen un mugimendu pixkat, eta esan un diskontako. Hemen mugimendu pixka sartukoet, kanta martxozukin goitut, baina, gero nintzen kontuatu, kontzertun, 2 diskok egon goiala. Orduan, generalmente gatu zaigu, nahiko kontzertun lasaria, gero bukaeran pixkat, kaina pixkatekin.